Nik uste dut Zauri Bolodia oso gustora situatzen dela Lubakeren alde batean. Edo ikasi du izaten undergrounda, ikasi du kejatzen, ikasi du sentitu eskubidea gauzak esateko modu jakin batean. Eta Lubakiak oso argi eduki ditu. Eta denborarekin lausotzen junda hori, ez? Ba, aipatzen da asko amateurismoa, profesionaltasuna, eta hor ere berak bilakaera badauka, hasten da, esan dezagun, profesional deitu den horren, ez da dagoen gustura definizio horrekin, deitu den horren horretara gerturatzen, eta ikuspegiak aldatzen dira, bintzat, arte eszenikoa sari garela, eh? Ba, benetan ez zer ez dela kozturi edo beltz, eta leku guztietan daudelako argitzalak. Ez dira sortzaile guztiak erromantiko ero batzuk, kontrasan asko dago, eta dago kutretasun asko, eta daude argitzal asko, eta ordea, ba, kulturkudeaketan da bien jende asko, benetan nik uste dut gaur egun saiatzen ari dela gauzak beste modu batean egiten dagoen lekutik. Eta beraz bada, alegin bat definizio binarioak zentzuertan ere apurtzeko eta kokatzeko beste leku batean, ez? Eta sareak sortzeko, saren aldeko diskurso bat, baina beste leku batetik, ekintzetatik eta alientzetatik, pixkat apurtuz binarismo horiek, ez? Nik uste agian belaunaldiz badela eta ni berarekin ba, beste garai batekoa garen belaunaldi bat, ez? Nik uste dut gu hasi ginenean eta gazte ginenean benetan gure testuinguru historikoa oso muturrekoa zen. Eta dena san oso muturrekoa eta kokatu behar zen zure burua askotan modu jakin batean eta zerbaiten kontra eta zerbaiten alde. Eta nik uste dut hori nolabait kulturara filtratu zaigula batzuei nire esperientziatik behintzat gure realitatean eta gure kultura bizitzeko moduan. Nik uste dut ere gure ikuspegia, belaunaldi ikuspegi batetik jendarte aldatuen egina eta gora politikoa eta bar ere aldatu dela. Eta sortzu dela ere kulturan gauztak beste modu batean praktikatzeko eta sentitzeko espazio bat. Eta akaso bada horren isla ere ez, bilakara horren isla.